musu izena pixkanaka ezagun egiten ari den izena dugu. Nola, zer dela eta aldatu duzu izena ikastolakoa? Bueno, nahi genuen elementun bat izatea, bi herriak elkartzen zituen elementu bat, eta olako zubi zahar eta historikoa baino. Garrantzitsua da zuentzat herriaren kutsua izatea ikastolak? Dudarik gabe. Gainez, sorreran ere alaxe izan zen. Guraso batzuen ekimenez sortutako ikastola izan zen, eta berriro ere itzuligia neurri handi batean hasiera haietara bai. Lan zaila izan da erabaki hartzea? Erabaki hartzea, jorratzea, adostasunetara iristea, bai, dudarik gabe aldaketa sakona izan da, barru-barrukoa, kostatu izan du da, baina, nik uste dut merezi dula, eta gaur hortarako bildu gea, hori neurri handi batean ospatzea denon artean. Urte desendetako lana izan da. Azkenengo 2 urteetan berbada lana sakonago egin behar izan dugu, baina bai. Gaur prestatu duguna izan da, hori festatxoa, ikusten duzu, kale jira xume bat, guraso ikasleekin, aitona monak ere baditugu baita ere hemen, edabideak ere bertan daude, eta jai giroan ospatu nahi izan dugu gaurko eguna, bai. Zuk egin duzu Zubi Musu ikastolako logotipo berria, zer da bertan agertzen dena? Zubi Musu osatzen duen zubiaren irudia beha, eta gero baita ere musuren M forma hori ez. Eta gero jarraian, pixkat kolorei edo reparatu ezkeo, pixkat esan genitunez, nola identifikatzen zuten igual berdeak loatzo mendia edo baita marroiak Zubi Musu bera, baita ura eta baita eguzkia ere bai ezkerresku bizartzen diela eta pixkat alaitasun hori emanez ikastola bat ez eta indar hori emanez. Ja, belarrire iritsiko zen zerbait, iritziren bat, oraingoz? Bai, azkenen kontxietan erean aldetikan edo, edo sare sozialetan ikusitako gauza ikusita emateu, zea ona izan dula, ez da harrera ona izan dula bintzat. Bagenitun beste logotipo batzuk baita ere aukeran, beste 3 bat edo bagenitun, eta gehiengo nagusiz erabaki da hau. Ikasle, gurasoek eta bere bozkak eta eman zuten, eta dudarik gabe hau izan zen aukeratua, baina askongatik. Beno, neska, gaurko honetan ospakizun eguna duzue, azaldi guzue, kamisetak adibidez. Zergatik kamiseta hauek? Ikastolan logo berria azaltzeko ere guztitik nahi izan deu kamiseta berrikatea. Eta, ni laugarren debetxe nago, eta urten eta benaiz ikastola, baina oso ondo izan da, ona izan da. Ikastola izan aldatu jo, Zubi Musuan. Eta baina kooperatiba. Zergatik da izen hori? Zizukil eta bilabona lotzeitun zubia dalako. Hor dago Zubi bat, Zubi Musu izena gana horratikan. Eta gustoko duzuen izena da? Bai, bestea Jesusen Bihotza ikastola, honeko beto sortu. Eta zuei, neskak, zer iruditzen zaizue ikastolaren izen berria? Nahi gustatu zait. Ondo, polita iruditzen zait. Eta hala ere ikusten dugu hemen, gonbidatu berezi bat ere ekarri duzuela ikastolara, kolore pixkat emanez ere, eta euskararen aldeko lana edo egiten duela esan daiteke, zuri zer iruditzen zaizu ikastolaren ekintza berri hau? Oso polita iruditzen zait, eta hemen etorri gara festa polit bat denon artean guraso, ikasle, irakasle eta ondo pasatzera, eta hemen txego, goiz pasa.